Gea. Aberri bakarra daukago eta Euskadi da. Euskera da gure arima. Herri honentzako proiektu politiko bat daukagu. Eta konpromiso sendoa Euskadirekin. Konpromiso sendoa Gipuzkoarekin eta konpromiso sendoa Goierriko herritar guztiekin. Eta konpromiso horren adierazle, gutxienez alderdiarekin daukazuen konpromisoaren adierazle, gaur hemen, hor, eguzkitan, eserita, egotia. Eskerrik asko. Beraz, abertzaleak gea, euskalduna gea, konprometituak gera, eta alderdikideak gera, PNV-koak gera. Eta arrotasunez esaten dugu hori horrela dela. Arrokeria ez zaigu gustatzen. Ez gera arrokeria zale. Baina benetan usten dut badakazuela zuek alderdikide eta alderdizale izateagatik arrotasun puntu bat sentitzeko eskubidea. Zergatik? Fermin Arrese bezalako alderdikideak izan ditugulako eta ditugulako gure artean. Bera da bat, inorrez da beste baten berdina, baina jende konprometitua beti izan dugu eta daukagu eta izango dugu. Horregatik arro sentitu gaitezke. Eta arro sentitu gaitezke alderdiak beti asmatzen duelako apostu estrategikoetan. Por supuesto, asmatu egin zuen, bere egunean, bide politiko eta demokratikoen aldeko apustua egin zuenean, soilik bide politiko eta demokratikoen alde guk asmatu egin genuen, alderdiak asmatu egin zuen. Garai hartako alderdikideek asmatu egin zuten. Beste batzuk ez zuten asmatu, baina horretaz aparte beste apustu estrategiko asko eta askotan asmatu izan dugu. Asmatu izan dugu gure erakundeak sortzerakoan, gure erakundeak defendatzerakoan, gure autogobernua erreklamatzerakoan, gure autogobernua handitzerakoan, asmatu izan dugu gure zerbitzu publikoak abian jartzerakoan eta etengabe hobetzerakoan, asmatu izan dugu euskeraren normalizazio proiektuan, asmatu izan dugu herri honetan, izan diren eta diren apustu estrategiko guztietan. Eta beraz, horrexegatik, bakarrik, ere, zuek guztiak arrotasun puntu bat sentitzeko eskubidea dakazu. Hitz printzipala da abertzalean, eta abertzale kontzeptua bezala gainontzeko guztiak bere horretan biltzen dituelako humanista, ere esaten da, aurrerakoia zentzurik zuzenean, hainbat gauza esan daiteke, baina gaur ezaugarri bat nahi dizuet aipatu. Alderdia zerbait baldin bada, beste horietaz aparte da, konponbideak bilatze zalea. Erronkak aurkezten zaizkigunean, suertatzen zaizkigunean eta etengabe suertatzen dira, erronkei erantzuna ematen saiatzen den alderdia. Arazoak sortzen direnean eta arazoak etengabe sortzen dira, arazoei erantzuna ematen, konponbidea ematen saiatzen den alderdia da gurea. Eta horrek esan nahi du dena ondo egin degula eta beti asmatu izan degula, ez jakina ez, hori ezinezko dalako batetik, eta gainera autokritikari ez diegulako inolako beldurrik. Bai, hanka sartzen dugu, eta konturatzen garenean sartutako hanka hori ateratzen dugu. Baina orokorrian gure formulak emaitza onak lortu ditu, eta hemendikan aurrera ere holaxe jarraituko du emaitza onak lortzen. Jarraituko dizuet, orantxe ez, berria da osasun itunaren kontua. Osakidetza gure osasun sistema publikoa da. Ona da? Bai, oso ona da. Estatuko osasun publiko sistemarik onena, zalantzarik gabe, Osakidetza. Hala ere, arazoak ditu? Bai, arazoak ditu. Egia esan, Europa osoko osasun sistema publiko guztiak dituzte arazoak, bestea beste mediko nahikoa ez dagoelako denetariko. Bestea beste. Baina arazoak egonik zer da guk egiten deguna? Arazo hoiei konponbidea ematen saiatu eta ez bakarrik
baizik eta auzolanean. Eta horrela, azkenengo 10 hilabetetan 200 lagun egon dira lanean 24 mailen inguruan, hain zuzen 24 hildo estrategiko, markatutako hildo estrategikoetan Osakidetza hobetzeko proposamenak eginez. Beraz, guk, Jaurlaritzak, PNVk azken finean, arazoak antzematen dituenean, aitorture bai eta konponbidea asmatzen saiatzen gara, gainera beti auzolanean. Eta benetan, kasu honetan bezala, partaidetza zabaleko prozesu baten bitartez. Hori da gure eredua, baina danak horrelakoak aldira, esaten dizuet nik ezetz. Denak ez dira konponbideak bilatzearen sale. Batzuk nahiago dituzte arazoak. Erosoago bizi dira arazo artean. Iruditzen zaie errenta politiko handiagoa ateratzen diotela arazoak astintzeari. Arazo horiek errealak izan edo ez izan. Arazoak astindu, rollo txarra sortu gizartean eta horren guztiaren emaitza bezala errenta politikoa ateratzea da batzuen asmoa. Eta kasuan, egia esan dizuet, nabarmena da EH Bilduren jarrera kontu honetan. Egon dira prozesu guztian zehar, ez dute asmatu nola aldegin, bukatu da, ez dira ausartu aurrenengo momentutikan, ez da baliogarria izan esatera, baina bigarrengo momentuan esan dute ez du ezertarako balio izan prozesu guzti honek. Aitzaki bezala jarri dutena da sindikatuak alde egin dutelako edo ez direlako eseri, hori bazekiten, programatuta zaukaten. Baina hemen kontua zer da? Kontua da hauek demokrazia parte hartzailea asko hitz egiten dutela, prozesu partizipatibotaz pila bat, prozeduretaz eta metodologietaz guk baino askozez hobeto hitz egiten dutela, baina hoe bakarrikan interesatzen zaizkiela, kontrolatzen dituztenean prozesu guzti horiek eta hortik ateratako emaitza behain gustukoa danean. Edo politikoki interesatzen zaienean. Horrela gertatzen ez danean, kasu honetan bezala, orduan deslegitimatzen saiatzen dira eta ez zaie balio 200 lagunek 10 hilabetian egin duen prozesu parte hartzaile bat. Otegikoen dela bastekik, esan du momenturen batean, abertzaleak ezin gaitezkela suma zeroko jokuetan ibili. Eta egia esan, hori entzun nuenean pentsatu nuen ados naola. Abertzaleok ez genuke suma zeroko jokuetan ibili behar. Baina kontua da, zein dabil beti suma zeroko jokuetan. Oraintxe aipatu duten adibidea baliogarria da, osasun itunarena, suma zero egiten zein saiatu da. Behaiek, Bildu, baina eske berdin dadan diputazioak oendala gutxi onartu duen erreforma fiskalaren kasua, edo 4 hilabete lehenago edo 3 hilabete lehenago onartu gendun aurrekontuan, edo berdintzait Donostiko lurrazpiko tren berriaren historian. Guztietan zenek jokatzen du suma zerora. Zerora, EH Bilduk nabarmen. Guk ez, guk konponbideak bilatzen ditugu. Eta kalo, etarako aidia zabaltzen estrategia mordo bat. Oain ez dago denporik eta ez dago ere eguraldia aproposena idea horretan sakontzeko. Baina hori dute, helburu eta gainera esan egiten dute, ez dekinik asmatu. Ematen dituzten titular guztietan jartzen duten helburua da. Pentsatuta daude, konponbideak ez diela errentarik ematen. Behaiek errenta ateratzeko arazoak larritzen ikusi nahi dituztela. Edo larriak ez diren arazoak dramatizatu egiten dituzte. Eta hori dana da populismoaren ezaugarri bat. Ze populismo asko dago mundu honetan, azkenengo aspaldiko honetan, eta oso larria da, eta oso preocupantia. Urrutiko populismoa badaude, berdintzait Trumpena, edo Madurorena berdintzat, edo Madrileko beste honena, ez da akordatzen nola izan du momentu hontan. Baina hemen gure artean, gure etxian ere, aspalditikan populistak izan egon dira. Eta gainera, jaio samarrak, ez motzak, ez.
beraien estrategia populistak ondo desplegatzen asmatzen dutenak. Eta alderdi bat baldin badago populista sekula izan ez dena eta sekula izango ez dena da zuena. Alegia guria, alegia. PNV, gu bai ez garela populistak. Eta intzazue kontu gauza bat, populismoaren armarik kaltegarriena gezurra da. Eta errazen erabiltzen dena gezurra da. Populismoa da demokraziak daukan gaitzik handiena. Eta oso gaixotasun larria eragin diezaioke demokraziari, populismoak, izan mutur batekoak, izan bestekoak. Eta beraz, guk demokrazia defendatzen dugunez, guk populista ez garenez, guk daukagu egiarekin konpromiso bat. Egiarekin eta benetako tasunarekin. Gezurraren aurrian guk egia erabili behar dugu beti erantzuteko. Hipokresiaren eta itxurakeriaren aurrean guk beti benetakoak izan behar dira. Eta hau, bakit zeatela, baina bada espada akordarazi nahi dizuen. Espainiari buruzko apunte batzuk ere baneuzkan, baina total zertako sartuko gea basa, simaurraz esateagatik, zabaltzen besterik ez dabikiten zera horretan, ez? Joan egunean, oinatin egon ginean, han ere Debagoienako alderdi eguna ospatu genuen. Eta han bukatu nun, nire hitzaldia, pixkat definizio batekin ez da. Ez da berria eta danak ezagutzen dezuena. Zertan sinisten dugu guk? Guk sinisten dugu Euskadiren eraikuntza nazional eta sozialean, horretan sinesten dugu. Zein da gure helburua? Gure helburua egunen batian herri askatu bat lortzia da. Gizon eta emakume askez osatutako herri askatu bat. Edo beste era batera esan da, eta gradualismoa guk beti aplikatu izan dugun hori, gaina modan dagoen honetan, estatu estrukturak lortzea. Estatu estrukturak lortzen joatera. Azkenean denak gure esku eduki arte, behar degulako hori. Eta hori lortzeko paradigma aldatu beharra daukagu. Orain artean, Espainiarekin gure loturaren eskema izan da hau. Gure hau Espainia. Eta orain artean, Espainian egiten ditugu gure akordioak. Paradigma aldatzia izango litzake Espainiarekin, Espainiarekin akordioak lortzera iristia. Hori da egin behar deguna, hori izango litzake behar degun estatus berri hori. Idea honen inguruan, geure artean ere nik uste pedagogia handia egin beharra daukagula. Geure artean eta guk kanpora begira. Eta lortuko dugu, momentu honetan, estatuko egoerak ez du bat ere pinta honik, baina egunen batean lortuko dugu. Pilar espadegu lortzen, etzi lortuko dugu, eta etzi lortzen espadegu urrengo egunean lortuko dugu. Bitarte horretan ez dugu etxiko. Eta bitarte horretan geure eredua lantzen egunero jarraituko dugu. Eskerrik asko haundi bat Fermin Arrezeri. Gora Goierri eta Goierritarrak. Gora Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta gora Euskadi askatuta!